San Antontxuetan itzen zen garbantzuek edo sopean, egin jaba zurie, hori izaten dugu duen sakramentu guztiik, ez? Bai. Eta niak hortan ez, gure amak lehenengo egin jabak ataratzen zitsunte fuente baten ataratzen zuen txorixoa, okelia, urdeie, ana sartitzute, bakotxako judeien gero. Nazkean barekin jabagaz, egin jaba zurie, udeniz eta bazan, udene neguen injaba, ez dut zetu injaba gorririk imitzen, gure ama. Beti zuri. Zurie imitzen zeben, etzien injaba gorrie. Bai, egun horretarako... Horretan jaietarako, injaba zurie. Bai. Eta injaba zurie, garbi eurek, eta gero beste fuente handi beten ataratan zeuen horrek egosiko... Bai. San Antontxuetan besegu lehenengo. Bai. San Antontxuetan famadu izen da, ez da, besegu? Besegu bete edo bi edo hiru edo, mini fuentetan, erreta parrilen, txapaganean. Bai, erreta, ez da? Anakea eta dana ingeru etxe guztien. San Antontxuetan besegue famandiokion. Bai. Besegue hori esan faltetan. Hor badago ezaera bat erderaz bere, ez da? Urtesko dobla. Besugo Salmonton. Bai, San Anton. Bueno. Besugo Salmonton. Joaten ziren, baserriko jentea etortzen zanean kalera. Hola, Palu beten imini beseguek eta etzera joaten ziren. Eta beseguek nok ekarte bauzen edo, non erosten zen du esan edo... Bermeotarrakoten ziren, amena peskaderigaz, eta handi etortzen zen beseguek. Bai asko,